Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Pues queridos hermanos, celebramos hoy memoria de Rojo, los mártires de Japón, Pablo Miki, compañeros. Y ofrecemos esta Santa Misa por una intención particular y también por el eterno descanso de Miguel Arracio y de Ignacio Veraza. Zenideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Aitortze diot jainko guzti zahaltxoari, eta zuei ere bai nire zenideoi, pekatu egin dudala gogapen hitz eta egitez, eta egin beharrak ez eginez. Bai pekatari naiz, horregatik eskatzen diet Andre Maria Bete Virgineri, aingeru eta santu guztiei, eta zuei ere bai nire zenideoi, otoiz egin dezazuela nire alde jainko gure jaunari. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, Pablo Miki eta bere lagunak, zure martiri doatxuen otoitza balia dakigula zure aurrean, eta sendo gaitzala zure egiaren aitormenean. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita gizali eta gizalietan. Amen. Ziraken liburutik, gantzada onena batatrun oparian, ala David eta onena Israelgo semen erdian. Antxukumekin bezala egin zuen jolas behiekin, hauserekin bezala hartzekin. Ezan zuen gaztetan hilgizon handia eta lotsakizunetik atera herria. Abaiarekin harria eskuan astinduz eta Goliaten arrokeria zapalduz. Dei egin baizion goiko jaunari eta honek eman indar arren besoari. Gudari handia lurrera botatzeko eta herriaren izena gorazteko. Horregatik eman zion neska gaztea ospea eta 10.000-aren gorespena. Jauna bedenkatuz. Eta aintzazko koroia eskuratuz. Arre, bai zuen inguruko etxai lehurtu filistearra bere arrerioak ez-ez-eztu. Haien indarra behin betiko haustu. Bere egintza guztietan esker otoizazion esan. Goiko jaunari gorespenetan. Salmoak kantatu zituen bihotzetik. Bere egilearen ganako maita minez beterik. Salmolariak zituen aldare aurrean jarri, eta haien ahotsak kantuen gozagarri. Audikiro ospatu zituen jaiak, edertasun guztiz jai handiak. Haie jaunaren izena santoa gorestean, goizetik kantuz jauretxean, barkatu zaizkion jauna pekatuak eta jaso betirako arren indarra. Erregetza bai zion ematen eta errege aurkiak Jerusalenen. Jaunak esana. Denok erantzungo dugu. Bedenkatua izan bedi jangoikoa. Bedenkatua izan bedi jangoikoaren bidera jatorra jaunaren hitza sultan garbitua. Bera dute babes, biltzen zizkion guztiek, bedenkatua izan bedi jangoikoa. Gora jauna, bedenkatu nere arkaitza, jaso ezate gorespenez jangoikoa nere salbatzailea. Horregatik ospatuko zaitut, atzerrietan jauna ereziz emango dut zure izena. Bedenkatua izan bedi jangoikoa. Garaipen handiak ematen baitazkio bere erregeari eta maitasuna agertu bere kantzutuari.
Davidi eta ondorengoei betieren beti. Bedenkatua izan bedi jangoikoa. Aleluia. Jauna zuekin. Jesukristo Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesusen izena salbatzen ari zen, eta Herodes erregia jakin zuen haren berri. Jendeak honela zioen. Joan Batazailea piztu da hilen artetik, ez da horregatik ari dira honengan indardunak. Beste batzuek berriz honela zioten. Elias da, eta beste batzuek, profeta bat da, besteak bezalakoa. Hori entzutean, Herodesek zioen, Joan da, hilen artetik piztua, nik lepoa moztu niona. Izan ere, Herodesek Joan bat baituerazi zuen, eta presondegian lotu. Herodias, bere anaia Filiporen emaztea, beretzat hartua baitzuen emazte, eta Joanek esaten zion, ez zaizu zilegi zeure anaiaren emaztea eukitzerik. Herodias erre minduta zebilen Joanen kontra, eta hilerazi nahi zuen, baina ezin, Herodesek beldurra zion eta Joani. Bait zekien gizon zintzoa eta santua zela, eta babes egiten zion. Hari entzutean, kezkatan gelditzen zen, hala ere, atseginez entzuten zion. Gertatu zen ordea, egun egokia, Herodesek bere urtebetetze eguna zuela eta afari bat eman zien bere haundizkiei, gudalburuei eta Galileako jauntxoei. Sartu zen Herodiasen alaba, eta haren dantzatzea atsegin izan zitzaien Herodesi eta maikideei. Hontan erregeak honela esan zion neskatxari. Ezka ezaidazu nahi duzuna, eta emango dizut. Eta zin egin zion. Eskatzen didazun guztia emango dizut, nire reinoaren erdia bada ere. Harek atela eta honela esan zion bere amari. Zer eskatuko diot, eta amak erantzun. Joan Batazailaren burua. Joan zen neskatza berehala erregiaren gana laizterka, eta esan zion. Hau nahi dut. Emaidazu oraintxe bertan Joan Batazailaren burua aspil batean. Goibeldu egin zen erregea, baina zinarengatik eta maikideengatik ez zion nahigaberik eman nahi izan. Eta berehala zainzile bat bidali, eta Joanen burua ekartzeko agindu zion. Joan zen eta lepoa moztu zion presondegian, eta gero burua aspilean ekarri, eta neskatxari eman zion, eta neskatzak bere amari. Joanen ikasleek hori entzun zutenean, etorri ziren haren gorputzaren bila eta hilobi batean ehortzi zuten. Jaunak esana. Bueno, tan conocido, ¿verdad? Este pasaje y tan tremendo. Yo, la verdad que no deja de sorprenderme, por más que lo conozcamos, lo hayamos escuchado, ¿no? La oscuridad, la maldad, no sé cómo decirlo, ¿no? El abismo, el pozo de miseria humana, ¿no? Pues que refleja este pasaje, ¿no? La envidia, el orgullo, el miedo, no sé, es como que toda una atmósfera, ¿no? De maldad, de oscuridad, ¿no? Frente a eso, pues nos llega la luz de la esperanza, ¿no? Y hoy, que celebramos de rojo, los mártires, concretamente los mártires de Japón, Palomiki, también no me acuerdo ahora el nombre, había uno nuestro, vamos a decir, un vasco, un padre creo que era franciscano, también. Bueno, el caso es que los mártires nos demuestran eso, ¿no? Como Juan el Bautista, que no tienen miedo a vivir en la verdad, frente a la oscuridad, ¿no? De la mentira, del miedo de qué dirán, de la cobardía, del quedar bien, ¿no? He dado mi palabra y cómo voy a quedar ahora como un tonto, ¿no? Y voy a pedir, el rey es incapaz de mantener su palabra y prefiere
defender su propia imagen que defender la verdad. Ese es el drama, ¿no? Y cuántas veces nosotros en nuestra vida podemos vivir así también, en la oscuridad, eso del orgullo, del amor propio, ¿no? Del egoísmo, bueno, de la codicia, de lo que sea, de la lujuria, lo que sea, ¿no? Y en cambio, frente a esa oscuridad, digo, la luz de la verdad. ¿De qué nombre? El creyente, como Juan, como los mártires, que son libres de sí mismos. Y por eso, porque son libres de sí mismos, porque ya han muerto en Cristo y saben que la vida ya no es... La vida la han recibido de Dios. Entonces tú, hombre, no me la puedes quitar. Me puedes matar, sí, físicamente, pero la vida de verdad, la vida resucitada, la vida eterna, no me la puedes quitar. Porque por eso tú no me puedes quitar o dar lo que tú no me has dado. Si Dios me lo ha dado, tú no me lo puedes quitar. Y es Dios que me lo ha dado, esa libertad interior, ¿no? Más allá, pues eso, insisto, del juicio de los hombres, sino que a mí lo que me importa es el juicio de mi Padre Dios. Entonces, los mártires con esa radicalidad nos manifiestan, ¿no? Pues que son hombres y mujeres libres, que ante la muerte, también decíamos ayer, Santa Águeda, ¿no? En la misa, pues eso pueden, pues de alguna manera, bailar y reírse de la muerte, ¿no? Porque son hombres y mujeres libres en Cristo. Pues vamos a pedir, ¿no? Nosotros, Dios no lo quiera, no estamos en situación, ¿no?, de persecución, de tener que afrontar esa muerte, esa tortura física, pero sí tenemos, pues tantas veces, digo, la muerte de nuestro hombre viejo, pellejo, ¿no?, de nuestro yo, que quiere salvarse, que quiere quedar bien, que quiere, pues eso, quedar por encima de los demás. Pues pidamos al Señor que nos muramos de verdad a ese hombre viejo, a esa mujer vieja, para ser libres para amar, ¿no? Libres para amar. El extremo es eso, hasta, oye, estar dispuesto a perder la vida por amor a la verdad, por amor al prójimo, por amor a Dios. Pues que el Señor, insista, nos conceda también a nosotros la gracia de las pequeñas cosas, y también aquí en la residencia, pues tenéis posibilidad, oye, que este es un pesado, que este no deja de molestar, que este el ruido no sé qué, que este, pues vivirlo, ¿no? Puede estar en amor, en paciencia, en una mansedumbre de corazón, y eso es por gracia del Señor. Insisto, pidámosle que nos dé esta libertad interior para poder vivir así en el amor. Que así sea. Llenos pues de confianza, presentamos al Señor nuestras súplicas. Pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Escadezaiun jaunari. Pedimos por la conversión de todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad para que trabajen de verdad por el bien común, por la justicia, por la paz. Escadezaiun jaunari. Pedimos en modo muy especial, el Día de los Mártires de Japón, por la Iglesia de Japón y también por todos nuestros hermanos cristianos que son perseguidos, pues para que su sufrimiento lleve a la conversión de aquellos que les persiguen. Escadezaiun jaunari. Presentamos al Señor también esta intención particular, nos unimos a ella, que el Señor conceda la paz, la luz en esta situación. Escadezaiun jaunari. Y pedimos por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, hoy especialmente de Miguel Arracio y de Ignacio Veraza. Escadezaiun jaunari. Acoge, Padre bueno, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén.
Senideok, egin dezagun oto ez guztio batean, Eliza osoaren opari jainkoari eskaintzekoan. Onar jauna, Pablo Miki eta bere laguna martiriruatxoak gorezteko egiten dizugun eskaintza. Hauei erasoaldian indarra eman zien bezala, eman dezaigula guri ere estualdian iraupena. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti zantu, jangoikoa guztidun betereko horri. Pablo Miki eta bere lagunak, martiri santuak, Kristori jarraituz. Zure izena aitortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen bai duzu, eta indartsu egiten indarrik gabea. Zure aitorle eta lekuko izan dadin, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko talde guztiekin lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi horri, etengabe kantatuz. Santu, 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 nire guztien jainko jauna, zerurra bere dauzka, zure bizira, osana zeru horienetan. Bedekatu jaunaren izenean datorrena, osana zeru horienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada gitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta edan guztio kontatik, hau nire dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta azkorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salmenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzela. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabadori dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gorita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Lizizon guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Miguel Arrazio eta Ignacio Beraza. Eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizitza eritzen dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxorekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin, Pablo Miki eta bere laguna santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorrez ezagun. Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santoarekin batean,
ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindutara kutsiari jarraituz beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan izena, santu izan zure izena, etor beti zure errenua, egin beti zure naia zeruan bezala horrean ere. Emairuzu aurrokutako ogiak, barkat gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen dut zero, ez gaitzazu itxekin gara hortzen, baina atera gaitzazu gaizatik. Atera gaitzazu jauna gaitzuzietatik, emaguztu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta eskualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen dure pakea ematen, begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zuri zeri pakea banbatazuna, errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea betizuekin, emaio zure pakea ekarri. Jangoikoaren mildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua. Hona hemen jangoikoaren mildotxa, hona munduko pekatuak egiten duena. Zoriontxua jaunaren maira dituak. Jauna, ni ez naiz inork inoretzea sartzeko, baina ezazut bat eta zerratuko naiz. Cristo gutza. Cristo gutza. Amen. O
Egin dezagun otoiz. Iraun erazikugan jauna, zure doai santua, eta Pablo Miki eta Martiri santuen egunean, zuk emanik hartu dugunak, ekar dezaigula, salbamena eta pakea. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Bedeinka zaizatela jaungoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoaze jaunaren pakean. Santiago, son cumpleaños de Marta y de Rosalía. Pues Oriona. Soriona,